nik uste dute... Patuak garri gaitxula ona, ez da? Bai, hau ja idatzia egoan. Hemen egon behar ginen, ordu baten, eta respetatu egin dugu hori. Iparra, egoa, mendebaldea eta ekialdea. Ondo dau lau aukera izatea, ez? Eta beste lau gehiago badauz hobeto. Bape, ez da zuzena. Nire ustez aukera honena izetan da, ez batetik ez bestetik, erditik egitea, ez da? Jatetxe batera joaten zelan moduen. Dekozuz menu baten, platerasko aukeratuteko, baina bi guztetan jatuz asko, orduen alboko amoanen polatan zu, eta holan biek probaldozuz. Eta gauluka, Bide askarri egin dugun. Azten zara gauze bategaz, igual helburu barik, edo helburua ikusten duzu oso urrun, eta holan, derrepente hor zauz, ja, helburu horretan, eta ez dakizu zelan agiga zaran horra. Bidean burua askarrago doa oinak baino. Zuretzako, Jesu. Bai, ez da, ze buruek edo nora eraman aldotzu, buruen egan ere inaldozu eta oinak ezin dabe. Nik uste dute zentzu guztietan burue harin hau duela, gure bizi guztien. Ni iraganean, bai, greziarren moduan. Igual apur bat dekadentea naizelako eta beti uste dudalako iragana hobea dela. Nik alderantziz. Baina etorkizuna dekot apur bat motivazio modura. Orduan guzti horrek ekilibrio antzeko bat sortzen du eta horrek mantetzen nau orainean zutik. Bai, ez, hori da, bueno, merkeagoak direlako bigarren eskuko gauzak. Zer garetu dut? Deabro, tranquil. Edo zer gauze. Ez kara oso dramatikoak. Batzutan bai, guzta jatzen jaku drama apur bat egitea. Lau gara, Ez tira benetako dramak, ez da igual. Zorionez. Jak Chris eta Lander hemen ez dauzen basango dugu, eurek direla dramatikoenak. Plastikozkoak ez diren kantak, zerekin egiten diren. Bueno, zurarekin, beirarekin. Eta ez da erreza lortzea. Gure helburua hori da plastikozko musika ez egitea, ez da? Bat, bi, hiru, lau. Normalan ideia friki bategaz edo lan. Hasierako ideia hori, hasieran ez dana ezebez eta igual asaltzen saiatzen zara, baina inok ez dutzu ulertzen, ez da? Ja forma emoten dutzesunan orduen ja esan alda abesti bat ala. Baina hasikeran ez da ezer, existitzen ez da zeu zer da, eta jenteak ez dutzu ulertzen hasten zara horre onomatopeiak hasta... Nire harima, ondo da. Ez dutzet inori bere saldu, hori gure bastezu galdetu, Belako bezala saldu gara inoz, pues, no esi, behin bai. Superpolitxe da pentsatea ez tala behar, eta dana akurtengo duela zukuroso moduen, bai batzutan akabuen saldu itzen zara. Hilda gure katuen, eindau testamentue. Amamantzako. Enez akordetan. Tripek eta... Hola, kaseu zer. Txikitzuten kantutan gendur hori. Oskorri. Bai, oskorri da deabroen kontrako arma honena. Nire harima da geratzen jaten bakarraz, gorputza ja azten jatzu ja abur bat loditzen eta bizkarra ere apurtzen eta txikitzen eta ja txarrago usaintzen eta ulea ere ez da lehen zan modukoa, orduan harimagaz geratzen zara eta
ja sartzarora heldu orduko arima da dekozun lagun bakarra, orduan uste dut ez dela salduko, geroago falta ingo jaztelako. Gero gorputzek deaurrenak izango dire, behar bada bai, horregaitzik erdoiltzen dire, ez da, zeu zer itxi behar jako deaurri. Zertan desberdintzen da, musikaren gorputza bestenen gandik. Askoz be gorputz politxa bat dekuz, musikariok, hori beti. Baina askoz be usteldua bat dire. Beti gauze emetikara, eta txarto jagoten gara, normalean. Ostras, geusek sentiarazten dutuz, ez da. Eta gorputzek erantzun bete deko. Kanta bako txari gorputzek erantzun bete moten zo. Eta horrek emoten dutzu gogoa musika sortzeko edo jantzan itzeko edo kantetako edo danarakoa. Zientifikoki ez dakitzut esaten, Otzikara baten moduko, baina otzikara horrek ona direna, oioi purdie paretan datzu. Ni ez nazu droga inoz beze, baina nik uste dute izen behar dela olako zeuser, ez da? Ingantzetan deuen zeuser da. Hori da, momentu batzutan, munduen betetzen nauen geuse bakarra, hori da musika sortzeak. Eta gero, bete zaitxun sensazio hori holtza gainera erotea, beste kontu beta, ez da? Emoten dugu legitimetu itzen dela indozun lan guztia, eta bizi duzun zoriontasun hori apurguet salbaldu ditzen duzu eta beste batzukaz banatu ditzen duzu. Kasatasunak boterea ez dakit, zalantza piloak ekartzen dizkizu eta horrek aula egiten zaitzu. Nik uste denborak eman degula botere gehiago. Txikitatik edo sartu dozkuen, edo iraunkortasunaren ideia hori hain garrantzitua dan. Gu bakigu limite bat daukagula eta beldurra ematen du limite horrek. Limite hori eriotza da eta eriotza, game over. Jolin, eta oin artekoak zer izen dire, galdera potoloa botako duela oin dino, oin. Galdera ona, Eta niri galdetzen doztezu hau, nik ez tegote horretarako erantzunik, Josu eta ni, jokese, mende honetan joan ingo gara, asike. Eta ez dakigu inoiz lortuko dugun, hori behirazko, zurezko edo urrezko musika egitea, baina hori izango da helburua.